Korrika 18 2013ko martxoaren 14tik 24 burutuko da, baina aurreko hilabetetan, urtarrilean eta otsailean, korrika kulturala programazioa garatuko da Euskal Herriko 11 holtza eta plazatan. Ekintzaz betetako egitasmo hau aurkezteko aurkezpen gala berezia antolatu dute korrikako antolatzaileek. Korrika kulturala Euskal Herriari eskatzen diogun esfortzu ekonomiko eta militantearen zati bat behintzat kulturaren bidez bueltatzeko modua da. Korrika kulturala arte eszenikoak bultzatu, euskal sortzaile berriei bidea eman, eta korrika kulturalean zein bestelako kultur ekimenetan jendaurrean aurkez daitezken lanak sortzen laguntzea xede duen ekimena da. Okasiorako aurkezle zelebreak izan dituzte eta hauen laguntzaz korrika kulturala osatuko dituzten ekintza ezberdinak ezagutzera eman dituzte. Lehenengoa zuzeneko instanteak proiektua. Musika argazki erakusketa kolektiboa da. 20 argazkilarik musika eta argazkilaritza uztartu dituzte. Eta bertan musikalki islatzen da Euskal Herriko musika estenak erakusten duena, ez? Alde batetik estena komertziala edo ezaguna biltzen da, areto handi, makro jaialdi eta kaleko kontzertuen estena hori, eta bestetik ere gaztetxeek, areto txikiek, tabernak eta bestelako leku txikietan egiten den musika ere, ez? Orduan, esan daiteke estenaren parte guztia ezagutu ahal izango dela 50 argazki hauen bidez. Erakusketa joango den herrietara, gainera, gehigarri bat eman nahi izan diogu eta erakusketarekin batera bestalako ekimenak egingo ditugu erakusketaren baitan, ez? Hala nola, solasaldi musikatuak izango dira, masterclass klaseak eta zenbait emanaldi akustiko ere. Horrela, zuzeneko musika bultzatzeaz gain euskaraz egindako estena ere bultzatuko dugu. Aurtengo berritasunen artean, lekukoaren bila ginkana aurkeztu dute. Taldeka egiten den lehiaketa bat, hainbat froga desberdinekin. Auzo edo herrietan hasten da, eskualdea edo herrialdeka jarraitu eta Baionan bukatzen da. Korrikaren azken egunean, final handian. Danian egongo naiz, Txapeldu! Balitzen ioa antzeslana ere aurkituko dugu korrika kulturala programazioan, 4 bertsolarik idatzitako testuez osatutako obra. Kulturak jasotzea nuen baite, baina etxekoen faltagatik baino. Kulturak beraiek sortzen ziraten xarmagatik zen. Bestetik, korrika 18ko omenduak euskara ikasleak izango dira eta horregatik aurtengo omenaldia kalean egingo da. Urtarrilaren 26an Usurbilgo frontoian eraikiko duten Sagardotegi erraldoian. Aurrentzako ekintzak ere ez dira faltako programazioan eta besteak beste Pirritx, Porrotx eta Marimototx paiasoen sentitu pentsatuekin izango da ikusgai. Azkenik, gaztasati bat dokumentalaren zineforumak eta dokumentalaren harira esnebeltzak sortu zuen soinu banda aurkezteko zuzenekoak osatuko dute korrika kulturala programazioa. Zuri esateko, mucho urdinak